segurtasuna ikastaroan tolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak ingurune digitalean nolako arriskuak dauden uler dezazun, eta ongi ikas dezazun eduki digitalak eta gailu elektroniko pertsonal eta profesionalak babesten. Zure identitate digitala zaintzeko eta pribatutasuna babesteko zer egin behar duzun ere ikasiko duzu. Ikusiko duzu segurtasuna etengabe hobetzeko prozesu bat dela, eta neurriak hartu behar direla arriskuen ondorioak minimizatzeko. Informa zaitez unabarra.es webgunean.